Palestinaren artean banaketa oso importantea da momentu honetan. Okupatzaileek oso ondo erabiltzen dute olako tirabirak, barneko tirabirak, haien alde. Ez dago abotz bakarra, ez da Hamas, dago LP, mugimendu ezkertiarrak hortik ibiltzen dira, ez dago jarrera bakarra. Eta gero, Israelek erabiltzen du oso ondo ere egoera. Eta tresna oso importantea eta hasierarekin lotzen dut da autonomia. Onartzea adibidez OLP-ren buruaren papera gaur egun Israelen aldetik iruzurra da. Ez du irabazi hauteskundeak, orain dela ja 3 urte bere kargua amaitu zen, ez da izan gai, zeren badaki hauteskundeak konbokatuz gero galduko dula, orduan bere jarrera da, ni hemen nago bitartez, eta gainean nazioarte komunitateak onartzen du postura hori, kriston iruzurra Palestinei begira, ez? Baina gero ere, Palestina, autonomia iruzur taktiko bezala, bada teknika kolonial bat. Hartzen dute jefe natiboa, el indio bueno, lan zikina egiteko haien triburen aurrean. Eta ora ikusi dugu, atxiloketak, torturak, kartzelak, eta kontrolatuak Palestinen eskutan daude kontrol guztiak. Palestinaren aurka. Hori da, sistema kolonial perfecto, ez? Hala denala. Eta gero dago ere lurraldetasuna. Ez dago onartuta Israel ikuspegitik Palestinaren lurraldetasuna. Dago dana zatituta. Koloniak gero eta gehiago, Bantustan bezala, ez? Badirudi gaudela garai bateko Hego Afrika batean, apartheiden Hego Afrikan. Eta hori da, estatu Israelaren edo estatu sionistaren karakterizazio nagusia. Da apartheid estatu bat. Eta ez apartheid bakarrik lurralde okupatuetan egiten dituzten basakeriarengatik, baizik eta Israelen bertan arabiarrak eta palestinarrak edo ez dira existitzen edo bigarren hiritarrak bezala konsideratzen dira. Ez daukate parekotasun bat beste hiritarrarekin. Horregatik ere aplikatzen dute politikan, Hego Afrika garai batean aplikatzen zen politika bera. Checkpoints, sarraskiak, kontrolak eta bar. Horregatik askotan entzuten dugunean kanpaina hori, apartheid apurtu, boikota eta bar, pentsatzekoa da. Zergatik solako jarrera bultzatu, azken finean gauzak pizka aldatzeko. Ez da ja bakarrik estatu sionistaren nortasuna salatzeko, baizik eta nik esango nuke da pixkat sozializatu errealitate hori, ikusi dugun bezala. Betiko arazoak edo arazo nagusiak bake prozesua edo negoziaketa prozesu batean sartzeko. Eta daude, gauzak niretzat klabeak direnak. Presoena handago, umiak preso daude, gainera urteak eta urteak dago jendea kartzelan, inungo juiziorik gabe, egoera da kristona, banaketak eta bar, kalkulatzen dira garai batean ere 10.000 bat preso egon direla edo badaudela oraindik ere Palestinan. Errefuxiatuaren asuntua, gaur egun Palestin gehienak Palestinatik at bizitzen dira, eta handago koska. Israelek ez du onartzen la vuelta de los refugiados. Eta ezin baldin badia bueltatu, da Sahararen ere antzekoa gertatzen da, ez? Eramaten bada aurrera erreferendum bat, nork bozkatzen du? Nor da sujeto politikoa? Palestinarrak eta judutarrak? Kolonoak dira sujeto politikoak? Militarrak dira sujeto politikoak? Edo izan behar dira palestinoak? Haien etorkizuna erabakitzeko. Eta agian badaude Palestinaren barnean beste hiritar batzuk judutarrak direnak eskubide guztiekin, baina errealitate politiko baten desberdin batean. Ez da erresa, baina dago koska. Eta gara, bueltatzen badira errefuxiatuak, berreskuratuko dute haien etxeak, haien lurrak eta bar. Oso zaila da. Eta jarrera gainera oso itxia, Israel ikuspegitik. Ura. Etorkizunean guda askok hasiko dira ura inguruan. Eta hasi dira ja. Da el oro del futuro, el oro blanco. Zen petrolioa handago egia da, baina ura gero eta beharrezkoa da.
Ikusten da, adibidez, leheno komentatu duguna Argentinataz, Patagonian, Txile eta Argentinaren tirabirak askok eta askok glaziarren inguruan kokatzen dira, eta da uraren kontrola. Eta hemen gauza bera, Los Altos del Golan edo Golango zonaldea okupatuta dago, hori bere Siriakoa da, baina han daude akuifero nagusiak. Hori kontrolatuz gero, kontrolatzen duzu ibilbide guztiak urarena. Orduan klabea da, horregatik dago Israel okupatzen ere zonalde hori. Ekonomia, klabea da, menpekotasuna apurtu behar dela. Oain arte da guztiz ekonomia de subsistencia, oso txikituta dago. Baina aparte, lan egiteko aukera gehienak Israelen daude, behartuta daude gainera negozioak bideratzeko Israelen bitartez, hori ez badapurtzen ez dauka etorkizunik ente propio bezala, eta gero badaude Asia edo Arresiaren inguruan hori ezin da onartu, hori da bai da kolonoen politika zuzena, Israelen erretira da aztertu behar dela, eta gero Jerusalem. Jerusalem akordio guztietan gune beretzi bezala konsideratu izan dela, hiru erlijioaren gunea, eta hori dana, baina Israelen jarrera gero eta nik esango nuke deskaratua izaten ari dela, jaten ari da Jerusalem eta akabatuko da haien eskutan, iaia Jerusalem osoa. Palestinan egin zuten bezala, Jerusalem errepikatzen ari da. Orduan, horren aurrean, ze proposamen politiko daude momentu honetan maikainean? Negoziaketak ez dira hasi eta ez dira hasiko momentuz, baina bi tendentzia daude. Edo bi estatu, edo estatu bakarra. Bi estatu, hau da, estatu palestiniarra eta estatu israelarra, parekotasun batean, ia onartzen 58. inguruko guda baino leno mugak, akordio edo zuzenketa txiki batzukin. Hemen, evidentemente, da ia momentuz nazioartetik onartuko duten bide bakarra, zeren bestea, eta niretzat da logikoena, estatu bakarra, nun bai palestinoak eta bai judutarrak biziko dira elkarrekin estatu amankomun batean, hori momentu honetan oso zaila da onartzea Israel ikuspegi batetik. Zeren demografikoki galtzen dute poterea. Eta hainbeste urte eta gero, gatazka hain gordina ikusita eta gero oso zaila izango da mantentzea parekotasun soziala, bake sozial bat, eta orduan momentu honetan epe laburrean ni nahiko eseskorra naiz irtenbide bezala hori topatzea. Berez, berriro voltatzen naiz hasierako puntura, epeak han daude, mugimenduak emango dira, baina honetzat palestinoak momentu honetan klabe bezala eduki behar dute abots propio izateko munduan zehar, behar dute bere estatu propioa. Naiz eta estatu hori ez izan hasieran behintzat estatu potolo bat. Segurazki hasieran izango da, esan duguna, Gaza eta Cisjordaniaren estatua. Baina hori lortzen bada, segurazki erreferente oso importante izango da beste guneak ere berreskuratzeko denborarekin, edo ez, baina hori ja palestinarren lana izango da. Oh, sing, children of the world, come together and hear the call. Sing, children of the world, Islam will unite us all. Sing, children of the world, come together and hear the call. Sing, children of the world, Islam will unite us all. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah. Oh, sing, children of the world, come together and hear the call. Sing, children of the world, Islam will unite us all. Sing,
the world, come together and hear the call. Sing, children of the world. Islam will unite us all. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Oh, sing, children of the world, come together and hear the call. Sing, children of the world, Islam will unite us all. Sing, children of the world, come together and hear the call. Sing, children of the world, Islam will unite us all. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Oh, sing, children of the world, come together and hear the call. Sing, children of the world, Islam will unite us all. Sing, children of the world, come together and hear the call. Sing, children of the world, Islam will unite us all. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Oh, sing, children of the world, come together and hear the call. Sing, children of the world, Islam will unite us all. Sing, children of the world, come together and hear the call. Sing, children of the world, Islam will unite us all. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wallahu